igandean izan zian hauteskundeak. Ja, analisi bat dituko modu mintzat, bai. Zorion alde nire konta behin, eta... Eskerrik asko. Bai, ikusita, emaitzak ikusita, hola, bote prontoan bi gauzak esan dezakegu, adibidez, bata da, herri honek nekea erakutsi duela eta aldaketa gogua erakutsi duela udalean egin den eta eraman den politikarekin, zeren denek alderdi guztiek edo jetxi edo mantendu dira, baina bai zinegotze kopuru jetxita gu ezik bildu horrek erakutsi du, bai jendeak, bai oposizioan, bai gobernuburu bezala zeusten taldeei desadostasuna erakutsi diela eta esan duela kitxo. Eta bestea da, boto kopurua kontatuta, ikusi da oso argi eta garbi herri abertzalea dela. Handoain oso herri abertzalea da, 130 bat utzen baditugu PP eta PSOEk botuak, 130 lortzen da, eta beste alderdi guztiek, 160 gutxi gora bera hor daude. Argi eta garbi herri abertzalea da eta alkatetza abertzalea nahi dutela. Erakutsi du herriak ez da. Bildu koalizioa PSren alternatiba zela aurkeztu da. Hori pixkat definitu edo konkretatu ezakezu, ez dakit estiloan, ekintzetan, zertan... Erabat beste puntan gaude PSOErekin. Eta alternatiba hori jendeak nahi du. Guk ezkertiarrak, guk abertzaleak gera, eta ez dugu poltronismo nahi, ez dugu amigismoa nahi, udaletxean iluntasun hori ezta. Guk konpromisoa dugu, guk zintzotasuna dugu eta gardentasuna sinisten dugu proiektuak aurrera eramateko eta udal herrigintza aurrera eramateko. Hiru oinarri hauetan sinisten dugu erabat guk horregatik alternatiba gera eta alternatiba hori haize freskoa da eta hori da jendeak eskatu duna, argi eta garbi gainera, ez? Leporatzen zaizu esperientzi falta edo izatea. Bai. Eta ez dakit zer esateko igual kasu? Bueno, udalean lanik egin izanak, udalean barruan, ez du esan nahi esperientziarik ez dakagunik. Ez nik, ez zerrendak goazenak. Gure esperientzia da, gure lana, udaletik kanpo noski, eta nik kirolean, kirolkudeaketan urte asko eraman dut, eta kirolkudeaketa profesionala ez, goi mailako kudeaketa. Ni bezala beste kideak, kultur mailan, hezkuntza mailan, gazteekin, gizartean, beraz, esperientzia dugu eta asko gainera, eta gainera benetako, hau da, barrutikan hartutako esperientzia, jende tartean eta benetako kudeaketan hartuko esperientzia, beraz, udalean ez, baino esperientzia bai. Igandean bertan emaitzak eskutan zenituela, adirazi zenuen bildukoak herritarren da parte hartzea eta elkarlana eta beharrezkoa ikuste zenutela hori. Bai, ez dugu udal herrigintza beste era batera ulertzen. Jendearen parte hartzearekin, herritarren parte hartzearekin, handoen izango da, handoendarrek egin nahi duten modura eta horretarako balibide jarriko ditugu herritarren iritzia eta parte hartzea emateko. Bai langabeziari aurre egiteko, bai komertzioak berpizteko handoainen zer egin behar da, nola egin behar da, ze politika, nolako politikak eraman behar dira, eta horretarako herriak ez egin behar du, herriak esan behar du, euki behar du eskubidea bertan egoteko, ezta? Horrela ulertzen dut politika, eta danok, benetan herria junda udaletxera, herria dijoa udaletxera, ezta? Dagoeneko ja mugimenduak eta
hasi dira, alderdi arteko izketak eta... Bueno, aukera handirik ez daukagu hemen Andoainen. Hau da, 4 alderdi geratu gara udaletxean, eta argi eta garbi daukaguna da, alkatetza abertzalea izan behar dula hurrengo legegintzaldean. Ezin da errepikatu alderdi espainolisten legealdia, ezta? Ezin da, herriak hitza eman du alde batea, eta da 60% abertzalea, eta horren ondorioz guk EAJarekin hasi gera bintzat telefonoz eta aste honetan, hurrengo astean, hurrengo egunetan ikusiko dugun nondik noa joan, baina egia da EAJ eta Bilduren arteko ardura geratzen da hurrengo 4 urtetan alkatea abertzale bat egutzea ezin dugun hartu besterik gertatzerik. Eskerrik asko. Zuri.